Gabon, gaur gaude berriro ere Betiza pelukerian. Ikusi zenuten bezala, pasan zaioan, Ana eta Biok oso polita jarri gintuzten. Bueno, orain be horrela gaude, bai, horrela orraztuta. Baina, esan genuen bezala, Ana... Zer falta zaio gure lukari. Bai, ezta? Eta zer da hori? Makillajea. Eta zer hobeto, Betizan bertan, makillatzea baino. Bai. Beraz, gure lukari bat toke, azkeneko toke hori eta guztiz ondo geratzeko, gogoazen makillatzea. Venga, guazen. You have my heart. She thinks in no time flat that she'll be free and clear to start. Bueno, hasi gara ja Anaren makillajearekin. Orain, ari da Ainhoa, ari da Ana desmakillatzen. Anak zekarren basea eta hautzak kentzeko. Eta berak botako dio, hasiko da makillaje basearekin, base oso klarutsu bat emango dio. Pinat makillajeetan, normalean, Espainiai ematen zaie garrantzia, beraz bestea, begiak, azalaren kolorea, nahiko klarutsua izaten da, ez? Eta horrela ikusiko dugu Anaren makillajean. There's no room for doubt that it won't be too long before I tell her that I love her, that I want her. Makillatu aurretik, bakoitzak beretzean, normalean, garbito aurpegia, zeruna, hidratante bat, bakoitzak dokan tratamentua, ez? Betiza pelukerian botatzen dute flash ampolla hori, makillajea hobeto geratzeko eta gainera flash ampolla horrek, askoz ere politagoa ikusiko zaizu, ez, olako ampolla batekin. Horren ikusten dugun bezala, Anari ari zaio ematen makillajea esponjarekin. Toketsu txikiekin ematen da, ikusten duzuen bezala, makillajea toketsu txikiekin ematen da, hobeto banatzeko, ez, azal osoan. Azken finean, makillajea ez da nabaritu behar, ez du egin behar maskara efektua, ez? Baizik eta ikusi behar da uniformeki edo naturalaki azal osoan. Zela, Ana? Zen masajetxu, Gustora, Bai, ikusten jatzu. Nahiko ondo eta lasaitasun oso, eta geratuko zarela hemen lo. Giratzeko moduan nago, Basea edo makillajea botatzeko erazberdinak daude. Izan daiteke, ikusten duzuen bezala, esponjatxo horrekin, hori gainera edozein lekutan erosi dezakegu, eta ere badago jendeak makillatzen duela edo base hori ematen duela pintzelarekin, pintzela berdina, toketsuekin, eta aurpegi osoan banandu ondo, naturala geratzeko. Badago jendea botatzen duela eskuarekin, krema bat balitz bezala, orain ari da begizuloak kentzen, korrektoreak edo esaten zaien produktu horiekin, ez? But her lover hasn't heard what she doesn't. Korrektoreak ere badute kolore ezberdinak, hori ere aukeratu behar dugu gure azalaren kolorearekin, ez? Bestela, korrektore hori botatzen dugu eta azkenan ikusten zaigu gehiago korrektorea begizuloak baizik, ez? Askotan korrektore hori iluminatzeko ere Erabiltzen da, korrektore hauek, egia esan da beti dira azala baino askoz ere argiagoak, baina badaude tono ezberdinak, ez? Hartuko dugu gure tonoa edo gure azalari hobeto doakion tonoa. Baina hori, batzutan korrektore hauek ere erabiltzen dira argitasunak emateko aurpegian, ez? Begi aldean, ez? Ez da, Ana, Begi kapumuloaren artean. Hori da. Edo baita bekainaren azpian, ez da? Apurtxo bat begirada iluminatzeko, ez da? Bai, horre dira, puntu batzuk begirada eta aurpegia iluminatzeko Zona honetan, eta puntuak. Eta hemen ere, begi eta zurraren tarteko tronko horretan ere ematen da. Ematen da gainera, batzutan, horre normalen egoten dira, itzalak edo,
Eta orduan badago jendea, begiak dituela pizka bat, ez dakit, hurbilduta edo gehiegi, bai oso gertu bata bestaren artean, eta orduan botatzen da pizka bat hori kolore argi bat, bai korrektorearekin edo bai sombra bidez, ez? Eta horrela banandu egiten dira pizka bat, eta gainera lortzen dugu itzal kona hori pizka bat iluminatzea. Zan bezala, argitasun puntu bat emango dio sombren bidez, ikusten dugun lekuan, hori ematen dio, ikusten duzuen bezala, ari zaio ematen hementxe. Guk azaldutako lekuetan, Bai, itzal puntuak dira, eta normalan egoten dira, pizkat beltzatuta edo itzalekin, gune horiek, eta orduan, pizka bat... Begira da, Produktu guztiak behar duguna erabili behar da, ez gehiago. Orduan, sombrekin ere, hemen kolore argi bat erabiltzen ari gara, zuria ez dago problema askori, baina pentsatu beltza erabiltzen badugu, orduan kontu zibili behar gara sombra ilunekin, ez? Hobeda hastea gutxikin eta landu ondo pintzel batekin, eta gero, behar badugu gehiago, bota gehiago. Baina hobeda hastea, kopuru gutxirekin. Horren hasiko daia, begiak markatzen, eyeliner bat erabiliko du, bakoitza, eyelinerra izaten da batzutan dana, peligrosoa, ez dakienak erabiltzen, egin dezake... Aberia bat, baina errezkentzen da. Bai, hori egia da. Baina makillatuta batin badaukazuia sombrekin eta hori ematen pena, ez da kentzea. Baina erabiltzen ikasten duzunean, edo zein arkatz baino hobea da, Bai, hori egia da. Finagoa da, eta zunai duzun bezala kontrolatzen duzu, eta niretzako bentzat asko zaila. Gehienetan hobeto geratzen da, marra hori, eyeliner edo zein arkatzakinaz egiten badugun, marra hori egin behar dugu erditik kanpora. Zergaitik, marra hori begi osoa marrazten badugu, begiak txikiago ikusiko zaigu. Honekin egiten duguna da, begiaren atzeko aldea irekin, argitasuna eman begiradari, eta askoz ere finago eta politago geratzen da. Ikusten duzuen bezala, marra hau pizkat loditxoagoa da puntan, atzeko puntan loditxoagoa da, eta hori da pin-up makillajearen ezaugarri bat. Makillaje honetan, bustana edo marratxo hori, marraztu duguna, azkenengo partea pizka bat goruntz dago marraztuta, bale? Honek gainera lortuko duguna honekin, da begirada zabalago bat lortzea, bale? Eta, begia ere handiagoa ikusiko zaigu. Koloretea ere gutxi botako dioz. Garai hartan, eramaten zuten azalaren kolorea oso argia zen. Orduan, pizka bat, volumentxo hori emateko aurpegian, botako dio pizka bat koloretea, baina, pizkatxo. Ikusten duzuen bezala, orain arte ez du egin ezer... Ez da oso zaila, Ana, hau ere etxean egin dezakegu. Bai. Dauka esaten dena sombra asko. Gainera, erabili dituen gauzak... Oso simplea. Bai, erabili dituen gauzak edozein pertsonak etxean eduki ditzazken gauzak dira. Azken finean da, erabiltzen dugun makillajea edo base hori, polbotxu batzuk, hori da hautzak, koloretea, eta eyeliner, eta bota du pizka bat sombra hori... Zuria, baina efektu hori esan dugun moduan
korrektora badaukagu, lortu dozakegu. Eta orain ja garrantzitsuena, Espainiak. Esan dugun bezala, aurpegia beste zona guztia geratzen da, ez dauka hainbeste garrantzirik, baina orain Espainiak hartza dute garrantzia eta makillaje honetan. Beraz, ikusiko dugu zelan markatzen dio pixka bat arkatze batekin. Erabili duen arkatzagaitik, Ana, ematen dit, Espainietako kolorea izango dela gorriruntz, Eta gainera, esan bezala, 50. hamarkadako makillajeak izaten ziren olako Espain potenteekin, ez? Hau lehen komentatu dugun bezala, ez? Badaude era ezberdinak makillajea zein Espainietako pintura edo botatzeko era ezberdinak. Bakoitza bere maniak edo bere formak ditu eta oraingo honetan, eta egia da ere, pintzelarekin askoz ere hobeto geratzen dela Espainietako kolorea. Zabaltzen dugu hobeto pintura eta forma eta dana, askoz ere hobeto eman diezaiokegu. Eta gainera pelukeria batean, hainbeste pertsona pasatzen den leku batetik, garbitasunagaitik pintzela erabiltzen da eta ez bertatik bota beharrean pintzelarekin egiten dute. Eta gainera geratzen da askoz ere politagoa. Ez daukagu askotan kostumbrea ez da, Ana? Pintzelak erabiltzea. Nik gutxi. Baina, makillaje bat, adibidez sombrak, pintzelarekin egiten baditugu, geratzen dira, askoz ere hobeto. Sombra normalean pintzelarekin. Bai, baina badago jendea, horrek bastoncilloak edo horrek erabiltzen ditura eta oso ondo moldatzen da horiekin. Baina makillaje polit bat egin nahi dugunean eta lantzeko sombrarik horiek askoz hobeto geratzen da pintzelarekin lantzea, txamarrarekin edo olako bastoncillo edo olakoak erabili beharrean. Espainetan perfiladora bota dizu, pizkat markatzeko, markatzeko eta gero, barrukoa, margosteko, hori da. Bertatik ez ateratzeko. Bai. Markatuta ia lehen digo, baina ondo etortzen da. Eta, Ana, pasaude ya. Sorpresa. Venga, altza eta begiratu izpilura. Ez dago polita. Bai, ez. Guk honekin, ez da? Oso ondo. Bai, ez? Garriko dugu hau horrela. Ikusten duzun bezala, behiak argitu zaizkio pilo bat, sombra eta korrektorarekin. Hori da, argitasun pilo bat. Eta Espainia hemen da baldio garrantzia, orduan Espainia da nire arpeidean nola gehien destakatzen dutena. Eta nik uste dut hile honekin oso ondo doa. Bai. Zaude? Soinekoa bakarren. Bai.